Lizeoa. Eta horriko iruditan ditugun horiek. English School, San Patrick's English Schoolekoak ditugu. Hauek, zular baino bi urte beranduago, hasi ziren hemen aurran borra dan jotzen, 1988an. Alegia. Eta Luisma, Arantzazuko maikastetxekoak alguan dituzula iruditu zait, ez dakit? Alaxe da, Imanol, alaxe da. Martuteneaeko Arantzazuko ama ikastetxeko ikaskidekin aurkitzen naiz. Eta hain zuzen ere,